Kaixo! Eguno, Mikel, eguno. Zogu zaila, nire gozokarten ibiltzen hau beti? Ja, antzematzen zaiga. Bai, antzematen antzera. Bai, hati 5 minuto. Bai, mote, Etorri bai. alde hontara. Zenbat urte hemen lanean? 17 urte. 17, minuzu txiki-txikitatik hasi zinen, jonetan, ez? Bai, jeni asko hasi eta ja urte asko zamazkile. Gozogile hon bat izateko sekreture bat ba alda. Ba, azteko mintzat, probatzeko bildurrik anez, eta itxeko garailean pazientzia handia. Hola gozo bat zuri gehiena gustatzen zaizuna? Baina azken aldi honetan, bolara honetan, poskito edo bizkotxoak egin. Gauza bat esango, nik igual gutxinez furgoneta bat dian dit poskitos. Ni txikitan pila bat diaten ditu. Zuk egiten dituzu, bertan kaseros, esaten den bezala. Gu dakaun bentaja horixe da. Hemen da saltzen den produktua, hemen egindakoa dela. Erakutsiko aldiak. Gozen da, gozen aurrea. Goza, iniz hemengo nagusia, tira. Bueno, a ber bat prozesua nola den. Oain relleno botoko dio. Hau da, mantekilan krema. Askotan iken alduko la Josetxo beizan ere bihatza. Rash! Iken alde korrelakoa. Ezin da esan, baina esan dezaketena da, Bai. ni probatu gabe oso gauz gutxi ateratzen dela. Gaur txokolatezko ingo du. Hau txokolate egingo du. Perfecto. Venga, orduan erdia horrela bainatuko inek. Hoi da. Jak, horrela nahiko alda. Nahiko. Txokolate gehi etxe mamarra. Oso, zeukau, Guain lehortzen utzi pixka bat eta gero bestaldea. Hoi da. Bueno, Josetxoatzen nolako itxurak. Jende erotuko duk. Aio txapeldu nurrengo arte. Oso ondo, esker. Haze usaia txokolate foskitos. Eta arruti gozotegik lortu du nire kalitatezko seilua. Hortxe. Arrutiko foskiton artean, supermerkatuko foskito batzuk sartu ditugu. Jendeak asmatuko ditu zeintzuk diren gure Josetxonak. Cuidadito. Hola, guapísimas! Ezin izango da, hau edo hau. Dudak ditu? Potoloa. Zuk ez duzu hau. A ber, ez da erraxa, Ez da erraxa, cuidao. Arruti dena. Hortxe, jan, suabe. Probatu hori, lehenengoa. Zergatik, tita baten esan duzu, hau. Txuragatik, Bigarrena, einz, oskatxo bat. Bai, eske, mazakote. Ni bat emango, egin koskatxiki bat, bale, zu probatu, bigarrena. Zatitxoa, xasta. Oso ongi, ai, ke kasondeo! Eta orain, nik emango izu zatitxo bat, hau oso ondia data, hortxe dao. Oik ikusten da eskuzindakoa diela. Zein da arruti gozotegiko foskitosa? Lehenengoa edo bigarrena? Bueno, esango ere Zein? azkena, bigarren. Irekin ebazu begiak ja, Bigarren. Ba, alaxe duk, asmatu duk, Agustin jauna. Maria Angelesek asmatu du, alaxe da. Oso ona. Horrek zer esan nahi du? Ba, opari bat. Hartu, benetan, zuretzako. Venga, Oso ongi. Begira, arruti, klaro ezagutzen du. Arruti gozotegiko foskitos. Agustin, bai aldakik nola idazten den foskitos? Bai, kitos. Nikola sartu. Berak idatzi du ina. Oso ongi idatzi zu, eta inan ondoan behan idatzi foskitos. Fosfitos, payaso bat, eskerrik asko. Vamos a meter la pata en la... Ez, hor txutziko dugu. Bai. Inak esaten du foskitos horrela dela. Oso ongi, guk hor txutziko dugu, bale? Zure izena da? Miren. Miren, oso ongi idatzi duzu. Ba horrela idazten da foskitos. Aio, guapísimas! Agur, gero arte! Oso ongi idatzi dut, horrela du, halaxe du gizona. Ondago, oparila, plazerra handi bat izan da, gozatu eta hurrengo arte. Aio, foskitos, oso ongi, ingenieritza, nola nabaritzen den ingenieritza ikasten dutenak, foskitos.